21. mendean, oraindik atzerakoi, bidea egin gabe ukitu nahi da gailurra. Aintzina joateko arrazoi, bakarra da atzean gelditzeko beldurra. Gizakia hildu presak, estresak, orain politikoek ematen dituzte mezak. Imobilizatu gaitu askatasunezak, eta pertsona mugitzen du interesak. Bitxia da sentitzen dena erratea, normala da kontatzera telebistara joatea. Kamarak denetan izatea, polizientzat reality bat da gure intimitatea. Sexualitatea, oroitzapenen kutxa, gizonak kudeatzen du emazteen gorputza. Bankueri laguntza, aurrerakuntzaren izenean murrizten da hezkuntza. Gezurra ofizial, egia klandestino, futbola eta droga dira sinonimo. Baloi baten atzetik mugitzen da herria, Al Capone berria deitzen da Florentino. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du. Nuestan nun galdu ginen zein izan zen unea, noiz hartu genuen atzerakuntzaren bidea. Gailuen jostailu ondamenaren ertzean, mugikor baten esklabo 21. mendean. Dirua, sistema hontan jainkoa, ez zaren hor barruan, ez baduzu nahikoa. Polita ederra eta denen gustokoa, naskagarria sortu dugun prototipoa. Lanean, talanetik lekora, lepora, lotutako ariekin nora. Orduka kobratzen dugu eta gu gustora, neurri batean saltzen dugu gure denbora. Lekurik ez etxean, jakirik ez heltzean, berdintasuna kaletik dabil nora ezean. Baina posiki bil zaitezke aurrerantzean, inorzutaz oroitu bada urte betetzean. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du. Mundua den biztanleriaren hiru laurdengo seziltzen ari da. Eta hemen, janaria dastatu baino lehen botatzen da zakarrontzira. Beti mugimenduan, baina beti zain, edo zein bizitza bihurtu da balada. Egunean zer nahi eginda ere, oera kontzientzia lasai joateko gai bat gara. Beti baten menpeko laneko, oren ez lepo, eko gabeko, kexa batzuk tarteko. Egun bakoitzeko, hobeto isildu ta sos pixkat bildu, bizi irauteko. Egungo sisteman ezin honik atxeman, ez duenari kendu ta duenari eman. Handi uste guztiak boteretik joan bitez, jainko txikia iniz daudeta fede dunik ez. Jainko txikia iniz daudeta fede dunik ez. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du. Etekinak materiaz nahi dira zenbaniak, agintzen badu ateratzen gara galtzen gu. Askatasuna diruz erosten, data aske izan nahi duena kartzelarekin ordaintzen du.